Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan, patatak baporian eginak, piper salsakin alinatuak prestatu behar dugu. Plater bat freskoa eta arraxa egiteko. Udako baratzea. Baratzeak denbora eta zaintza eskatzen du. Horregatik, joan etorrietan astirik ez galtzeko baserritik hurbil egoten da. Bueno, untekoan prestatu behar ditugu patata baporian eginak, piperrakin alinatuak. Orduen, plater bat goxoa, erresa, freskoa eta merkea gainera. Bai? Orduen, oia batean jartzen dugu, ura jarri dugu, baporian egosteko, eta patzen dugu patatak, 800 gramo dola, patata txikiak, 3 ale baratxuri eta piper berde handiak. Hau 5 minutu edukiko dugu oian, zuen, eta gero atrakotugu piperrak eta baratxuriak eta bertze 5 minutu emango diogu patatari. Bai? Orduen? Jazta, zure. Bueno, atratugu piperrak eta baratxuriak eta biztartean jarraitzen du patatak egosten, eta horren behar duguna da txikitu piperra eta baratxuriak, eta olio honetan ordu erdi bet utzi gustua hartu dezan, bai? Sobera lodie balimeda piperraren azala kentzen aldiogu, baina hauek kentzen altzaio, baina piperra berrieri ez da behar. Fin-fina mozten dugu. Baratxuriak biguindu biguina daude, orduen hau gehitzen dugu olibari. Eta hau erramezala ordu erdi bat. Hau erabiliko dugu alinatzeko edo patatak, gure patatak egosi. Piperra hainbat vitaminen iturri da, hoien artean C vitaminarena. C vitamina beharrezkoa da hezur, kartilago, muskulu eta odolodien estrukturarako. Bueno, ja patatak oztuek dugu, xerratu behar ditugu, atra behar ditugu hemen, plater honetara. Barra bezala xerra lodietan eta patata epela dauenean horrela gusto gehiago hartuko digu. Hartzen dugu fuente batean, horrela zerbitzatu behar dugu salsa honekin, baina gehitzen altzaio nahi duzuna. Atune edo azeitunak edo antxoak,
Eta hau, mezperatik prestatzen alda, prestatzen balime da, hobe. Eta orain epelak dauden biztartean, gure salsa batuko diogu gainetik. Gatza pixka bat ere emango diogu. Fine edo larrian ebalime duzue. Patatari ongi heldu zaiolakoz gatza larri. Oserki bota behar dugu, patata behar duelako, txupetzen duelako zaunitzolio. Eta horrela, orderdi bat utziko dugu eta pres. Patata vaporean, piper salsakin. Baltzenekien piperraren jatorria Ameriketan dagoela. Patatak vaporean eginak eta piperrekin maneatuak. Osagaiak: 800 gramo patata txiki zuritu, 3 piper berde handi, 3 baratxuri zister, olioa eta gatza. Hementxe, prestatutako platera, itxuraz ensalada patata iduri du, baina ikusiko duzu ez zapore diferentia ematen dion piperrak eta baratxuriak.